Bide honetan, interneteko segurtasunerako baliabide interesgarri bat aurkeztu nahi dugu. Oficina de Seguridad del Internauta izenekoaren webgunea. Hau da hemen irekita daukaguna, honetara etortzeko nahikoa da osi idaztea edo zein bilatzailean, Googleen, Yahoo edo zeinetan. Eta aurkeztuko dugu hemen aurki dezakeguna. Menuetara baldin bagoaz, lehenengoan egunean jarri, hor baditugu segurtasunari buruzko hainbat abizu. Baita ere, benetan gertatutako hainbat kontu. Bigarrena galdetzen dizuea zenbadakizun, eta hor bertan proposatzen ditu hainbat test. Wifiari buruz, ezagutza orokorrak, eta bar. Hirugarrenean ze jakin beharko zenuke. Eta honetan badaude gai ezberdinak. Gailuak, informazioa, zure konexioa, nola babestu zure wifia, eta nola jokatu wifi publiko batean, bestea beste. Nola babestu? Atalean baditugu osik eskaintzen dituen hainbat aplikazio, doaineko aplikazioak, eta azkenik eskaintzen du laguntza. Laguntzan, kontaktuan, nola informatu, zerbait arazoren bat izan baldin badezu nola informatu, baita ere telefono bidezko atentzioa. Adi gutxikoentzat badu zerbitzu bat, eta, bueno, adin gutxikoentzat baino, adin gutxikoak dituzten gurasoentzat, edo adin gutxikoekin lan egiten dutenentzat, eta bukatzeko ikus ditzagun boletinak. Hemen goian, boletinen atalean, badugu oso zerbitzu interesgarri. Ea zerbait, segurtasuneko abizuren bat dagoen, jungitezke egunero noiz behinka osiren webgunera, baina askoz interesgarriagoa da arkidetza betetzea. Hemen baditu bi aukera, batetik boletin OSI News, hor egoten dira beraien blogean argitaratutako azkeneko sarrerak, eta boletin OSI Ultima Hora. Bertan jasotzen ditugu nahiko denbora errealean, nahiko azkar, ze arazo edo erasoari diren gertatzen interneten azkeneko orduetan. Arpidetza egiteko, nahikoa dugu klik egin hauetako laukitxo batean, gure korreo elektronikoa idatzi, eta hemen klik bat egin adierazteko ez garela robot bat. Hortik aurrera, jasoko ditugu mezuak gure posta helbidean informazio horrekin. Gauza bat, bideo hau egiten ari garenean berriki argitaratua da gida hau, hemen ikus dezakegun gida hau. Honen gainean, klik eginda, daukagu gida de privacidad y seguridad en internet. Gida hau PDF formatuan dago, osorik jetxi dezakegu, edota ona bera joan da, hor ditugu gida horretan dauden fitxa guztiak. Datuei buruz, pasahitzak, phishing, interneteko konexioa, informazio nahiko interesgarria. Eta honekin batera, argitaratu dituzte pribatutasunari buruzko hainbat bideo, sare sozial erabilgarriei buruzkoak. Facebook, dela, Twitterra, Instagram, WhatsApp, eta bar. Fitxan egitura, ia zan nahiko itxurosoa da, baldin bagoaz honetara, porque son importantes las kontraseñas, ikus dezakegu nolakoa biren, nola dituen, nola, kasu honetan, debemos usar kontraseñas fuertes y protegerlas, sabes por qué, egiten du galdera, y consejos y recomendaciones, eta hau aurkituko dugu guztietan. Beraz, pasa zaitez, ositik, oso lagungarria izan daitekelako.